Eskerrak eman egizkiet, lehenik eta behin Legazpiko udalari, herriko memoria historikoa berreskuratzeko egiten ari den lanagatik. Eskerrak eman edot ere Euskal Memoria Fundazioari, azkenean lan honetan, proiektu honetan parte hartzeko eskainitzean aukeragatik. Eta egia esan, oso gustora ditu naiz, lan honetan lanean, besteak beste, Legazpira hurbiltzeko aitzakia ere eskaini direlako. Eta eskerrak noski, gaur etorri zaten guztiei. Besteak beste, lanean jardun dira proiektu honetan, Aitor Ibañez, Jose Luis Ugarte, Juan Mari Olaizola, Mari Paz Aranguren, Anuntxi Andueza eta Elena Asegin-Olaza. Hirugarren ikerketa lerroa, eta agian ez dakinik garrantzitsuena esan edo berriena behintzat, herritarrekin elkarrizketak egitea izan da. Gerra zuzenean bizi izan zuten hainbat legazpiarrekin, eta gerraren biktimen senideekin, gehien bat. Guztira, ia 100 elkarrizketa egin ditugu, elkarrizketa asko, egia esan. Horietako batzuk luzeak izan dira. Liburuak bi parte bereizi dauzka. Lehenengoan kontakizuna egiten dugu. Zer gertatu zen Legazpin gerran. Gerra aurretik hasten gera, nolakoa zen Legazpi gerra aurretik, ondoren gerran zer gertatu zen, eta azkenik gerra ostean nola gelditu zen herria. Hori da liburuaren lehenengo zatia. Eta gaurko aurkezpena pixka bat horren arira egingo dut. Bigarren zatian berriz, hildakoak gogoan, deitu dugun zati hortan, Legazpin gerraren eraginez hildako 59 lagunak aurkezten ditugu, banan-banan. Hemen adibide bat jartzen dizuegu, hau da hildakoetako bat, Jesus Villalobos Gaona. Eta hildako bakoitzaren kasuan, aurkezten dugu jakina izena-bizenak, nola hiltzen, jaiotze eta heriotze tokia eta datak. Eta gero, osatzen dugu argazkiekin, dauzkagun kasuetan, kasu guztietan ez ditugu zoritxarrez argazkia lortu, familiaren kuadro batekin, eta pixka bat kontakizunarekin zein zen mutila hau, zertzan egiten zuen lan, gerran gertatu zen, zein izan zen bere bizipena gerrarekin, eta nola hiltzen, ez? Pixka bat eskema berdina jarraitzen dugu 58 hildakoekin. Argi adierazten nahi dut, ikusiko dezute liburuan hildako batzuei buruz informazio gehiago aurkezten dugula, beste batzuei buruz baino. Batzuetan ere argazkiak daude, besteetan ez. Argi eta garbi horren arrazoia da kasu batzuetan informazio gehiago eskuratu izan dugula, eta argazkiak eskuratu ditugula, eta bestean ez. Baina argi eta garbi, hildako guzti hauek noski gure errespetu eta maitasun osoa merezi dutela berdin. Oso herri euskalduna genuen oraindik. Garai hartakoak ziren euskaraz hitz egiten etorritako lehenengo etorkinak, baina oraindik euskara zen argi eta garbi Legazpiko hizkuntza nagusia. Eta herritar asko zeuden gainera oraindik erderaz hitz egitenak edo erderaz oso gaizki moldatzen zirenak. Beraz, hizkuntza ohikoa behintzat euskara genuen. Eta azkeneko ezaugarria agian, Legazpiri buruz garai hartako Legazpi aurkezterakoan, oso herri dinamikoa, bizia ikusten dela. Legazpiren lehenengo ezaugarria, zalantzarik gabe daukagu abertzaletasunaren hegemonia izugarria. Hor dituzue grafiko hortan 1953ko hauteskundeen emaitzak, eta 3 legazpiarretatik 2 Eusko Alderdi Jeltzaleari eman zioten botoa. Beraz, izugarrizko indarra. Euskal Herrian orokorrean da Gipuzkoan abertzaleek zutena baino ere askoz ere gehiago. Orduan, lehenengo ezaugarri nabaria hori. Eta ondoren genitun beste bi familiak, errepublikarzale eta ezkertiarrak, hauteskunde hauetan bereizita aurkeztu ziren, baina elkarrekin kasu honetan 12% edo eskuratu zituzten, eta gero eskubiak, eskubiko famili eta talde ugari, 19%. Pixka bat gehiago sakonduz, argazki hori dezute, 1921an, Sabino Aranaren heriotzaren urte hurrenean, Legazpin, San Miguel Ermitan ateratakoa. Eusko Alderdi Jeltzaleak oso mugimendu zabala antolatzea lortu zuen, Legazpin, eta indartsua, langile, baserritar eta abar, eta baita ere industria indartsuen jabetara ere, elortzatarrak, seguratarrak, hau da oso alderdi zabala zen alde hortatik.
Eta jarduera izugarria zeukan herrian. Bi batzok zeuzkaten, bat egungo kale nagusian eta bestea Brinkolan. Horrez gain, masa erakunde ugari eta indartsuak zituzte. Argazki hortan dezute, garai hartako Legazpia Gazte Abertzale kuadrilla bat. Ez da guztiok konfirmatu, baina segurazki Eusko Gaztei kiroltzale horrekin zerikusia izango duena. Eta, horra jaten zaizkigu, ez zekiten ondo argazki atera zutenean ze garai beltzak zetozkien. Argazki hortako 3 lagun hil ziren gerran. Hor ditugu besteak beste, Siriako Amilibia, Joakin Etxeberria eta Juan Elortza. Hemen dago ere Daniel Aranguren, lehenago Legazpiko alkate izandakoa. Hemen dugu ere Iñaki Errekabide, hau gaur egun Hendaian bizi da, lan hontarako berarekin ere hitz egin dugu, hau ere gudari izan, gero batalioi izan, lan batalioi izan, eta errebestean azkenik. Alderdi jeltzalea oso alderdi indartsua herrian. Tartean udala ere bere esku. Alkatea, Ugaldo Segura, alderdikoa zutela. Beste joera abertzalei buruz, esan jagiren jarraitzaileak bat zirela herrian, horren berri izan degula elkarrizketaren bidez, eta ANV alderdia ere, 1993tik aurrera, antolatzen hasi omen zela Legazpi. Etxetorren egiten omen zituzten bilerak, 10-15 lagun edo, biltzen omen ziren hasieran. Pablo López de Gereñu omen zen ANV-en herriko liderrik esanguratsuena edo. Hor argazkian Jesus Madina Alonso jarri dugu, Legazpiko errepublikarren buruetako bat, gero parte hartze zuzena izango zuen Legazpiko defentsan, eta egia esan, lan hau egin degunean kasu asko aurkitu ditugu, asko sufritu duen jendearena, eta hau dugu horietako bat. Gerran anaia hil zitzaion, bere Andreari bi anai hil zitzaion gerran, eta alaba ere, ume txiki bat gerran galdu zuen gizon honek. Kasu asko daude errelakoak, hau bereziki gogorra. Eskuinaren barruan talde desberdinak ditugu, karlistak, falangistak, monarkikoak, zedakoak, eta ala. Legazpin, Gipuzkoako herri gehienetan bezala, familia horien artean karlistak ziren nagusi. Familia honen argazkia egiteakoan ikuspegia pixkat kontraesankorra da, ez? Alde batetik, argi dago ez dutela gerra aurrean bizitza edo dinamika publikoa handiegirik herrian, udaletxean ez duten zinegotzirik, adibidez, eta, guk jakin ahal izan dugunez behintzat, dinamika handirik herrian ez duten, ez? Abertzaleek edo errepublikarzaleek zeukaten bezala. Baina hori horrela izan da ere, baita ere egia da, Legazpiko potere eguneetan edo, egondako zenbait famili eta zenbait herritar, joera politiko ontakoak zirela. Bai udaletxean Primo de Riveraren diktadura garaian egondako alkate eta zinegotzi asko, bai potere ekonomikoan hainbat enpresari, Patrizio Etxeberria bera tartean. Berehala, bi egunetara, gerra piztu eta 2 egunetara, Frente Popularraren komitea deitu izan zena antolatuta zegoen Legazpin, bertan biltzen ziren errepublikaren aldeko indar guztiak, ezkertiarrak eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta bi egunetarako antolatuta zeukaten herriaren eta inguruaren defentsa lanak. Mendietan, eta gero arituko gara gehiago horretaz. Eta lehenengo egunetan ere, gertatu ziren lehenengo atxiloketak. Hau da, errepublikaren aldekoek irabazi izan zuten tokietan, edo indarrean gelditu izan ziren tokietan, Legazpi tartean, faxistei lagundu ahal zietelakoan edo, hainbat herriko elementu atxilotu izan zituzten, eta Legazpin ere izan ziren horrelako atxiloketak. Tartean, Saturnino Teleria medikoa, izan zen atxilotuetako bat, eta beste hainbat lagunek izkutura jo zuten, ez? Patrizio Etxeberria berak ere, seguraski gertatu zitekenaren beldur, eskutura jo zuen. Lehenengo Arantzazura, eta gero Urbiara, eta gero Gabilira, eta azkenean, frankistek Legazpi hartu zutenean, berriro itzuli zen herrira. Gerra piztu eta 2 egunetara, Ugaldo Segura alkateak agindua eman zuen,
2 orduko epean, Legazpin etxeetan zeuden arma guztiak udaletxera ekartzeko, horiek defentsa lanetarako erabiltzeko, arma guztiak. Egun hortan bertan, eskatu zitzaien ere, ibilgailuak zituzten herritarrei, horiek ere, udalaren esku jarri realizatea, baita ere behar ziren lanetarako. Eta egun hortan bertan ere, deialdia egin ziren herriko 35 urtetik berako gizonezkoei, errepublikaren alde zeudenei, izena eman zezaten, defentsa lanetan parte hartzeko. Trintxerak eraikitzen, bideak txukuntzen, eta hortan jarduntzean, Legazpiko gizonezko asko eta asko. Hementxe dezue Ormakiotik Zegama nola ikusten den. Jende pila bat defentsa lanak antolatzen, berriro ere armak aspaldi ikusten etzian bezala herrian ikusten hasiko ziren, hainbat herriko lagun atxilotuta, kezka, beldurra, eta bar. Horrez gain, aipatu behar da, inguruko herrietatik 200 errefuxiatu baino gehiago etorri zirela Legazpira. Garai hartan zabalduko ziren berrien artean, hor dugu Ebaristo Mendiazabaloren kasua, Beasain fasistek hartu zutenean. Uztailaren 28an fusilatu egin zuten gizona, Legazpiarra jaiotzez bera. Eta gainera, kasu batzutan iristen diren berriak dira bereziki gogorrak, ez? Gizon honen kasuan fusilatzea nunbait gutxi iruditu, eta bere semeari aitaren gorpua sartzeko zuloa egin hasi zioten, ez? Orduan, pentsa dezakezue garai hartan Legazpin, ze giro egongo zen, jakinda fasistak bertan zeudela, Zegaman, eta entzunda horrelako berriak, ze gertatzen zen herrietan hauek iristen zirenean. Eta halako batean, fasistek Irun eta Donostia menpean hartu zituztenean, alarma gorri argi guztiak piztu ziren, Gipuzkoa osoan, baita Legazpin ere, eta gainera frankistak berehala erabaki zuten berehala egitea erasoa. Behin Donostia hartuta, Gipuzkoa osoa hartzen ahalegindu nahi zuten, berez beraien helburua Bilboraino iristea zen. Badirudi lehenengo une horietan Legazpitik aldin zutela gutxienez gizonezko gehienak. Badago pasadizo bat, bate baino gehiago kontatu digutena, falangistak eta reketeak herrira iritsi zirenean, bertan ia emakumeak besterik ez omen zituzten ikusten, eta hala galdetzen mentzioten, ez? Pero ¿dónde están los hombres? Gizonezko gehienak lehenengo egun horietan jo zuten eskultura edo iesera. Horietako gehienak, ahalik eta azkarren egoera pixka bat normalizatutakoan itzultzeko asmoz. Beste batzuk ordea, 300 lagun inguruk luzerako alde egin zuten. Hor zeuden, alkatea, zinegotziak, alderdi politikoetako kuadro eta militante esanguratsuenak, eta hor zeuden ere, gudari eta miliziano aritzeko prest zeuden Legazpiko gazteak. 300 inguru. Gabilitik etorri ziren, Gabilitik Atagoiti eta Arrasetara, eta hortik bera, herrira iritsi ziren. Herrira goizeko 10 inguru iritsi ziren. Eta bestetik, bigarren talde bat, Seguratik abiatu eta Aztiri ingurura etorri, eta Aztiritik, Telleri artera batetik eta Ormaki ingurura bestetik, eta handik Brinkorara. Telleri arte eta Brinkorara, arratsaldeko 7 aldera iritsi ziren. Gehiago kostatu zitzaien, ara iristea, eta gero ikusiko egun bezala, borroka gogorrenak inguru horretan eman ziren. Kaleari dagokionez, kontatzen dutenez, herrian gelditu zirenak, askok eta askok ihes egin baitzuten, ikusten omen zuten, nola bazetu zen, tirotxak ere entzuten zituztela, eta kale zarrera iritsi zirenean, nunbai, tiroketaren bat ere izan zen, etxeala inguruan, bomba batzuk ere bai, baina herrian bertan ez zen tiroketarik izan, milizianoak eta lehenago ihes egin da baitzeden. Herrira iritsi aurretik, Legazpiko Korostiaga eta Mendioietara joanak zirelako. Etxe ugaritara joan ziren, abertzaleen eta ezkertiarren bila, etxe gehienetan alde egin da zeuden ja, ez zegoen inor, etxe horietako batzutan lapurretak egin zituzten, eta beste etxe batzutan jende hartu eta atxilotu egin zituzten. Horietako batzuk fusilatu egingo zituzten hurrengo egunetan.